Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera eguzkia izango da jaun eta jabe eta temperatura are gehiago igoko da gaur. Temperaturak 25 gradu ingurura iritsiko dira kostaldean eta 30 gradutara barnek aldean, beraz badakizu eguzkitako krema eman. Edo ez ibili gehiegi eguzkipean, hobe aukeran leku freskoetan. Gu bezala, irrati estudio batean, edo zinema aretoan, gela fresko batean, edo zergatik ez, eliza batean, elizetan beti egiten dut. Ba, elizetan elizenera joan gaitezke orduan, Arantzazuko santutegira. Zina hotxean, Arantzazutik, bera, arbolatxo bat jarro alalotuta, arbolatxo bat zazpi prailak zainduta. Oinatik zehar zartutzan, provinziara zuzen, gure kamioian, arbolan atarrei heldu zebelan, botaten eure zermoia, ekin eta jana. Gaurko egunez duela 56 urte, 1969an, Jorge Oteizaren 14 apostoluak kokatzen amaitu zuten Arantzazuko basilikan. Proiektua 1950an abiatu bazuen ere, Eliza Katolikoak betoa jarri zion eta basilika apostoluak bide bazterrean lurrean zirela zabaldu zuten 55ean. Testuinguru pixka bat, Frantziskotarrek aita lete buru zutela Arantzazuko eliza txiki geratu zela erabaki zuten eta basilika berri bat eraiki behartzela ondorioztatu. Horretarako 14 proiektu orkestu eta Francisco Sáenz de Oiza eta Luis Laorga arkitektuen aukeratu zituzten. Arkitekto horiek proiektu berritzaile bat jarri zuten mai gainean, gainerako proposamenen oso bestelakoa. Eliza oso handi bat proposatzen zuten. Ondoren, eskultore baten bila hasi ziren. 51ko irailean hautatu zuten Jorge Oteiza. Une horretatik aurrera buru belarri hasi zen lanean. Oteizak zioen proiektu hau erantzunkinzun bazela bere herriari egindako zerbitzu handi bat. Itxasonen uretara botako dut bai botako, indarrez botako, gutuna barruan sartuta. Ez dakit inor irakurriko duenen, ez dakit ordurako, sasigarleki. Oteizaren eskuartzearen ideia aldatuz joan zen denborak aurrera egin ahala. Frisoak beti hartzen zuen leku bera bi idorren artean, baina hasierako ideian Virginiaren irudia harresiaren erdian zegoen aingeruz inguratuta. Gerora, Frisoaren eta Ama Virginiaren arteko tarterako erliebeak asmatu zituen gai asko irudikatzeko asmotan. Dantzariak edo bertsolariak, 1969ko Ama Virginiaren agerpena ingurua astintzen zuen lehortea edo garai hartako bando gerrak. Baina azkenean, deus. Erliebe horiek kendu eta espazioa garbia aukeratu zuen 14 apostoluekin horixe da Arantzazura iristean bisitariak bere buruari egiten dion galdera nagusia, zergatik daude 14 apostolu? Oteizak esan ohi zuen, ez dakigu txantxetan edo ez, traineru bateko arraunlariak zirela. Eta gu, erantzun horrekin geratuko gara. Zenbat gau pasatu dudan itzari, zuet zaudenetik. Bisitari ugari jasotzen dituzte Oteizaren apostoluek, baina topatu ditut efemerideetan turistentzako oso erakargarriak diren leku gehiago. Ba, begira, Taj Mahal adibidez, gaurko egunez 1631an Mumbatz Mahal hiltzen. Erditzean, horren ondoren, bere senarrak Mugaleko enperadore Shah Jahan lehenengoak, 20 urte baino gehiago ematen ditu bere hilobia eraikitzen. Hilobi hori da, Taj Mahal. Doluan edertasuna topatu zuen horrela. Pentsa, arkitektura islamdar, persiar, indiar eta arte otomandarreko elementuak uztartzen dituen estiloan eraikita dago. Marmol zuriko kupulak estalitako mausoleoa zatirik ezagunena den arren,
Taj Mahal 17 hektare hartzen dituen eraikin multzo harresitu bat da. Taj Mahal, Taj Mahal, Taj Mahal. Turista asko bisitatzen dute beste eskultura bat, Askatasunaren estatua edo Statue of Liberty, New York hiriko ikurretako bat. Gaurko egunez, 1885 iritsi zen hirira, Iser izeneko itsasontzia. Frantziako estatuak eginiko opari bat izan baitzen, Frantziako estatuak eginiko opari bat izan zen estatua bera. Amerikako estatu batuetako independentzia aldarrikapenaren mendeurrena ospatzeko eta bi nazioen arteko adiskidetasun ikur gisa, estatua Frederic Auguste Bartholdi frantziar eskultoreak egina da, eta barne egitura Alexander Gustave Eiffel ingeniariak diseinatu zuen. Eugène Viollet-le-Duc arkitekto frantziarra arduratu zen estatua eraikitzeko erabilitako kofre xaflak aukeratzeaz. 1924ko urriaren 15ean estatu batuetako monumentu nazional izendatu zen eta 84an UNESCOk gizateriaren ondare izendatu zuen. Sitting courtside, Knicks and Nets give me high five. Nigga, I be spiked out. I could trip a referee. Tell by my attitude that I most definitely from. Hey. Concrete jungle with dreams are made of. There's nothing you can't do. Now you're New York. These streets will make you feel brand new. Lights will inspire. Diote estatua erraldoia 350 piezatan desmontatuta iritsi zela, 214 edukiontzitan bilduta, eta ia urtebetez eduki zutela ukitu gabe. Hori da opari bat eskertzeko modua. Opariak aipatuta, urtebetetzeak ere aipatu beharko ditugu. Adibidez, Venus Williams, estatu batuar tenislaria, WTAren sailkapeneko lehenengo postuan egontzen lehen jokalari afroamerikarra. Zorionak, Venus. Eta zorionak Xavier Laka eskultoreari, Ondarroan jaioa 77an Xavier Laka aia herrira joan zen, han Reinaldo eskultorearekin ikasteko asmoz. Une horretatik, aiako tailerra izena izango zuen ekimena martxan jartzeko asmoa azaldu zuen. Tailerreko taldeak erakusketa ezberdinak ireki zituen, Bigoko 900 galerian, Errenderiko Gaspar galerian, Donostiako Santelmo museoan, 82an Lakak tailerra utzi zuen eta berea Andoainen jarri zuen. Eskultura raro, kaleak edo mendiak zerratzen gaitu gehiago. Albat gora, pausori pauso, albat bera, pausori pauso, gazain ondo tapago. Eskultura raro, kaleak edo mendiak zerratzen gaitu gehiago. Baina entzuleak pentsatuko du, eta zer dugu gaurko menuan, gonbidatu asko, eskulturetaz ari garela. Miriam Setuanekin hitz egingo dugu, Txigidalekuko komunikazio arduraduna da bera, eta museoaren udako programazioa hitz egingo dugu. Agabus elkarteko Xabi eta Dani ere elkarrizketatuko ditugu, Gipuzkoako autobusaren lagunen elkarteko kide dira, eta oso gauza interesgarriak egiten dituzte. Hori bai, uste dut ez direla autobus zaharrarekin etorri. Maialen Tellabidere ez dakigu autobusez, trenez, oinez edo egan datorren, ez baitakigu Debatik, Iruñetik edo Tolosatik datorren, baina etorriko da. Bai, eta gaurko ikasturte amaierako azterketa izango da, selektibitatea, pau, rebalida, urtean zehar ekarri dizkigun gaien errepasoa egin nahi omen dut, ni beldurtuta nago. Maite dutak ere elkar banatuko ditugu zuekin, eta Goiurik zer gertatu zaion kontatuko digu, ala ez, igual gu kontatu beharko dizuegu. Eta gogoratu zozketa bat ere badugula. Martxan, Sara Azurza ostiral honetan Donostian eskainiko duen kontzerturako 2 sarrera ditugu. Sartu gure Instagram kontuan, storietan eta parte hartu. Entzuleok, ekainak 17 ditu gaur eta asteartea da ongitorri guztioi, bigarren kafera naiz irratian zarete. Goiuri dantza bai, Zuekin entzuleok eta ikusle zaretenok, Julen Goikoetxe Orbe oso egunon. Eta zuei ere. Eta zuekin, igual, bozina bat oparitu behar diegu klasonoitako bat, Julen. Txiribito mezela. Bai. Goiuri zeizarandia, egunon. Kaixo. Egunon, esan egunon. Esan do.
Eskerrak, gainontzeko jaotxak ez digun ies egin, ez digula, ez dakit ipotx batek gauean lapurtu. Izketan ari zaizuena, Uino Asensio Lurbide, gaur bigarren kafeak 1002 du, bai, ostegunean ospatu genuen 1000 saioa txigidalekun. Goizak 10 eta 17 minutu ditu, ekainak ere 17, gu 17 izateko, 14 faltan. Bigon bidatu baditugu parean, zenbakiak egiten hasita 17 iritsiko ginateke laskar. 12 bitarako hor txortxi zengo gara. Entzuleo, kongitorri guztioi, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Lau paret ez duen artean Gure aurpegiak beste batzutan bilakatzean Ezin dut ahaztu urteek idatzi duten dena Baina orain bada begiak irekitzeko unean Sara Zurzaren bi musuari gara entzuten, datorren larun batean ekainaren 20an eskeniko du kontzertua, Kriptan, Donostian, bere disko berriaren, bere lan berriaren aurkezpen kontzertua izango dena, baina diskoaren izena ez dizu guk esango, zuek esan behar diguzue. Eta horretarako, sartu behar duzue gure Instagram kontuan, eta antxe storitan daukagun kutsatxoan, idatzi zein den, Sararen disko berriaren izena. Hori egin behar duzue, baldin eta larun batean, kontzerturako sarrera bi nahi badituzue, Ostiralean, ez da? Ostiralean markatu. Ekainaren 20 ostiralea, barkatu, Sararen kontzerturako, Sara Zurzaren kontzerturako sarrera bi nahi badituzue, gure Instagramen daukazue bidea. Hori esan behar diguzue, zein den diskoaren izena. Pista bat emango dizuegu, 3 hitz ditu izenak. Julen Goikotxe Barbegozo, zure maite dut azin, da? Nereak badu maite dutetik eta maite dute ezetik. Ez ditut maite, gurean gero eta gehiago ditugun muturreko fenomeno meteorologikoak. Ze, dakizuen bezala iragan ostiral gauean, mentxe Tolosa aldea eta Goierri Bailara inguru hauetan, euria gogotik egin zuen eta justu gure herrian, aleian 108 metro karratuko egin zituen, eta egia esan, gure herria ezagutzen ez duenan entzat, nolabait ere Oria ibaiak banatzen du, alde batean San Juan kalea deritzona dago, eta beste aldean eskolatik aurrera Larraitz auzoa dago, eta han, Larraitz auzo aldera dagoen mendi batetik etorri zen ura lokatza harriak denetik, errekak etzuen gainezka egin inongo momentutan, eta esaten dena kuxidadea handi xamarra utzi du, egia da, baina orketzuela minik hartu eta horrelako kalte pertsonalik etzela izan, baina kalte materialak desentekoak izan ziren, egia da, ni San Juan kale inguru horretan bizi naizela eta ez nintzela apenas ezertaz enteratu, ze ostiralean ez nintzen etxetik atera, baina larun bat goizaldean ikusi nituen WhatsAppean eta hainbat mezu, eta goiz atera nitzen kalera ikustera zer gertatu zen, eta egia da, kuxidade handi xamarra zegoela, hainbat garajetan sartu zelako, hainbat lokaletan, hainbat autore harrapatu zituen, baina, esan duguna kalte pertsonalik etzen izan, eta maite dudana da horrelako eta jendeak ematen duen erantzuna, ez berehala, larun bat goizean, 6:30 bantze bilen jada, ostiral gauean ere aritu ziren, hainbat lekutatik gura ateratzen, baina larun bat goizean, auzolanerako deia egintzen, hainbat herritar, jende desente elkartu zen, bakoitzak altzunarekin ez, palak, erratzak eta antzekoekin, gero egia da, makina batzuk ere ekarri zituztela, eta denen artean, larun baten eta igandean aritu ziren, auzolanean herria alden eta txukunen hauzten, oraindik ere badaude. Arrastoak ezinbestean, lokatza, lurra eta antzekoak geratzen dira,
mendi aldera igota ere, oraindik ere hainbat mendibidetan eta kuxia handi xamarra daude, ikusten dira, lurra nondik etorri zen, luiziak eta non izan ziren, eta horixe ez ditut maite, gero eta sarriagoa diren fenomeno meteorologikoiek, baina maite dut aldi berean, horrelako zerbait gertatzen denean, jendeak ematen duen elkartasun erantzun hori. Eguzkiaren zain eta izarrak ez ederrak dira kaleak jendearen jantzitan irten bide bat bada izan daiteke hemen utzi gazte. Nik ez dut bat ere maite, Julen, gure errekak alako euriak bota da gero, ze azkar ustutzen diren. Azkar, zure ikuspuntutik. Ez Badakizu, dizut denborarik eman. atzo astelena zen, igaro berri, erreka marroi dator, eurik ez dakar. Alegiko aforalekuan, antxe begiratzen dugu askotan erreferentziaz, hor tarte polit bat hori ibaian bera piraguarekin jeisteko, horreintxe 40 zentimetro ur daude. Guztu ipurdia jotzeko behar dena. Igo azkar egintzen eta jetxera horrela egin da, Garagarri azkar, ustutzen dira, bai. Eta zorionez, ibaiak etzuen gainezka egin, eta beste, Luizi eta menditatik jeisten ziren erreka edo ur emari improvisatuak eta horrelakoak sortu zituzten arazoak, bestela okerragoa zitzateken, baina, egia esan, nik fixat faltan bota dut, errekak egun batzutarako ur pixkatekin egotea, asko ere zut eskatzen, baina pixka bat. Ez jakintasun erabatekotik egingo dizut urrengo galdera. Ur asko daraman horietan eta luiziak eta izan direnean, piraguan ibiltzeko ere ez dago arriskurik, ez dakit enborrak, harriak eta antzekoek eragin dezakete? Zuentzako, arriskurik? Bai, hain kolpetik botatzen duenean, normalean erreka oso zikin eta oso narratxe etortzen da. Eta momentu horietan, gero norberakin nahi zen bena ditua, baino, hobe errekan esartzea, ez dakizulako ze puntutan topatuko duzun presa baten inguruan borren bat, adarren bat engantxatuta geratuta arazoak izateko edo zein momentutan adar batek edo enbor batek joko dizulako edo horrelako zerbait. Baina behin momentu horiek igarota erreka segituan garbitzen du hori eta orduan errekak izaten du ura eta gero kontuki behar da erreka estuetan geratu daitezkelako enborrak zeharka eta enbor zeharkatu baten kontra geratzea horri kor bat egite deitzen zaio korronteak jartzen zaitu enborraren kontra, hortik ateratzea beti izterreza, eta jende horrela ere, hil izan da. Kontu pixatuki behar da ikusten joan ze oztopo dauden, azte gauza dauden, baina normalean euria bota eta gero, pixkanaka erreka bera garbitu egiten da, eta ez da gauza bera hori ibaiak duen kanala, edo eta ez dakit, errobi ibaiak itxasun duen kanala, ez berdina dira, eta lekuaren arabera ere aldatu egiten da, baina, pixkat, faltan botatzen du nik, ibaiak urpixat izatea, eta baina udara giroan zai izaten da, baina horrelako egunetan esperantzizatzen dugu eta kakazarra. Esaten dugunan, modu naturalean ez du botatzen, bota duenean ikaragarri bota du eta bere ala igo zen, eta igo den bezala jetxe egin da. Me conmovió, se despeinaba el horizonte, se columpiaba entre los árboles, cuchillas como pétalos. Me acompañó, había furia en el paisaje, bajo los cielos impecables, hambrientos como pájaros, acariciando el terciopelo azul de un pura sangre, levantándote las albores. Eta maite dut gizon honek kantu berriak ateratzea, disko berriak ateratzea, lan berriak egitea. Terciopelo azul, Kike González, don Enrique González Madrildarraren lan berriaren aurrerapenekoa badator. Hor ikusten ari naiz bideo labor horretan Toni Brunet gitarran, eta Toni Brunet bera izan da diskoaren ekoizpenaren ardura hartu duena. Hor Jakob Regilon bajuan, baina musikari askok inguratu eta lagundu dute proiektu honetan. Eta hoien artean, bada bat oso berezia, izan ere diskoa irteten denean, Gorka Urbizurekin kolaboa egingo duelako Kike Gonzálezek.
Gorka Urbizuren lehen disko bakarkak hori atera zenean bati baino gehiago izan nionik. Niretzat honek badu asko Kike Gonzalezetik. Inguruan hainbeste Kike González tar igual ez ditut Julen, baina batzuk bai, eta bida, etzen kasualitatezko lotura bat uste dut elkarren artean estimatzen dutela musikalki eta ematen ari dela lotura hori, diskoa udazkenean aterako bada ere. Aurrerapen kantua hause, 1973 izena dago du disko horrek, eta bertan aipatu bezala, Toni Brunet. 1973 esan duzu? Bere jaiotz urtea da. Deabro telatuetan talde gatera zuen izenburu berarekin disko bat. Eta Ubedatarrek ero kolaua egin zuten Kike Gonzalezekin, ez nago ziur bidertzeanekin. Non dira diskoan? Plagio. Entzuleo, goiuri hemen daukagu txigabe, baino. Esan dagoa, Toni Bruneten ekoizpena, hortxe Mark Howard, Jordi Mora, Angel Medina, opixat ekoizpen lan horretan osorik, Edu Olmedo baterian, Jakob Regilon kontrabajoan, Raúl Bernal gitarretan, Toni Brunet berare gitarretan, Javi Pedreirare gitarretan, eta Cesar Pop teklatuetan, iritsiko dira, Fabianen eta Gorka Urbizuren, kolaborazio horiek urriaren 3 aterako den disko berriarekin. Eta kolorea, hause, lehenengo terciopelo azul honek erakusten diguna. Salvaje y cruel, hermano. Gure txatari begirare jarriko gara, gure gorko gonbidatuak aurkeztu aurretik, egunon, goiuri hautxe gabe, zingo dezu San Juanetan, lasai, etorriko zaio, ipotxa lokalizatu behar dugu. Gaur gauean zure txera sartu eta hotxa laportu dizun ipotxa lokalizatuko dugu, goiuri. Esango diogu, itorre honen eta zulillo geha hotxa, derrepenten bestela horreneko honek emangoik, biharren apaetak, hirugarrenak beste horrek emangoik, laugarren apaetak, eta hemen zea. Gaizki bilikoiz. Adi, bere proiektu berria saretan duelako nere lagun batek dio Gorka kain zuzen ere, Asier Errastitaz ari da, Asier Errasti, zubai jatorra, Julen, noiz da legiko txupinazoa, agian joan naiteke? Uztailaren 20... 15ean esan. 15ean. Uztailaren 15ean. Baina ziurtasun ondi gira, datak ondo ematen hasita ostiral honetan izango da, eta ez larun batean, esan dut lehen ere, baina ostiral honetan, Sara Zurzaren kontzertua. Indiokarrek dio, unon gaztiak, animo goiuri, gaur nahi bat dezu ez dantzatu, barkatuta zaude. Indiokar hori egin dezake, dantza egin dezake, eta dantzatu du. Egunon, nire lagunak dio Dita Brokosek, hemendik ala, egia, jiji jaja, autobusaren hau zer da, lasai segituan aztertuko dugu eta gurekin ditugu bere arduradunak, goratxi idaleku, eta animo Julen, gonbidatuak selfie egiten ari dira, bai ikusi dituzte, igual ez diego abixatu, hori da ez dago la sekreturik eta streamingitzerik ikusten dituztela. Aizue, goizeko 10:29 minutu ditugun honetan, eta maite dutak esan da, goiuri, zuk zure maite dutan nahi diguzu idatzi edo esan? Ez, dena ondo. Dena ondo? Vale, goiurik maite du bihar ahotsa itzuliko zaioa. Ahotsak enduta dena ondo. Bihar seguro. 10:30 minutu, bagoaz aurrera entzule gore, gure gaurko gonbidatuak orkestera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eta aurrera egiteko kantuaren bila, ez da gizargatik beti Julen eta nere sistemaren arteko bateratze hau, arraro gertatzen da, baina segituan konponduko dugu eta aurrera egiteko moduan izango gara. Bibegi, bilore kantuarekin, aurkeztuko dizkizuegu gure gaurko gonbidatuak. Bibegi bilore, beldurrik gabe, dena ongi dago, zu bazaude. Bibegi bilore, beldurrik gabe, dena ongi dago, zu bazaude. Uda ate jokatugun honetan asko izango zarete, oporretarako planak egiten ari zaretenak. Batzuk hegazkinez joango zareten norabait, beste batzuk furgonetan edo autokarabanan. Trenez joango denik ere izango da norbere autoan, bizikletaz edo oinez ere bai, akaso. Garraio bide ugari ipatu ditugu, baina badira gehiago ere. Autobusa da, hoietako bat. Dena azkar egin beharra dagoen garai hauetan,
Bidaia luzeetarako jendeak ez du erakargarri ikusten akaso, baina autobusak badu magia. Leiotik begira ordu askoan hipnotizatuta joateko aukera ematen du, eta hori zergatik ez, erlaxatzeko bide ere izan daiteke. Guk gaur autobusekin maiteminduta bizi den kuadrilla bat ezagutu behar dugu. Autobusak miresten dituen elkarte bat. Janus Lester taldearen azken bideoklipak jarri gaitu Agabus elkartearen arrastoan, eta elkartearen historia eta egiten dutena hobeto ezagutzeko. Agabus, Gipuzkoako autobusaren lagun elkarteko, Xabi eta Dani konbidatu ditugu bigarren kafera. Egunon dizuela eta ongi etorri. Egunon. Hurbildi mikrofonora, Xabi, beldurrik gabe. Bueno, laster hasiko gara Agabus elkartearen inguruan hizketan, baina hemen gonbidatu guztiei bi galdera egiten dizkiegu elkarrizketen hasieran. Normalean Goiurik egiten ditu galdera horiek, baina gaurkoan nahiko komeria izango du. Inigo, niri egokituko zaite egitea Julen. Goiuri uzten didazu, plazerre edo ardura hori nolabait transferitzen didazu. Bueno, bikote, galderak pixka xeleberak dira, baina gonbidatu guzti egiten dizkiegu, beraz ez duekola jokoz kanpo harrapatzeko egindako zerbait. Bi galdera dira, eta normalean biak erantzun ditzakezue edo bat aukeratu. Gaur bi egonda, eta nahi baduzue, bakoitzak bat heldu, ez dakit biek erantzungo duzuen, zuek aukeratu. Lehenengo galdera da, nola visualizatzen duzuen zuen hileta, zuen funerala. Nola ikusten duzuen, nola nahiko zenuketen izatea. Hasai? Bigarren galdera da, etorriko balitz zinema zuzendari bat, eta esango balizua izue, nik pelikulat egin nahi dut zuen bizitzan oinarretuta, baina baldintza da ezin dudala zuen bizitza osoa kontatu. Tarte bat aukeratu behar duzuela, zuen bizitzaren pasarte, une, garai bat hori egiteko, zein izango litzateken. Bi galdera mai gainean. Ostras, galdera zaila jarizki duzu, Bai, ez dira errexak. Goiuriek asmatu zituen, menixilixia. Goiuri bezala hotxik gabe geldituko naiz. Bai, ez da. Bueno, ezagit, lehenengo galderan, ez dut sekula pentsatu. Eta bigarrena ni uste dut, bagian ere haurtzaroa, ez? Eta uste dut gehienok haurtzaroko, ez dakit, gogo eta nahiko zoriontsua ditugula, ez? Ni uste haurtzaroko etapa hori nahiko nukela zinera eman bai. Bueno. Nik agian igual lehenengo galderari erantzungo diot. Nik uste igual, batzuentzako festa ikaragarria izango da. Ez dakit ez. Batzuk agian bai. Txantxa da. Bueno, espero... nola da? Arrastoa. Arrasto ona... Ustea. Bueno, ez da sinale txarra, ez da? Jendeak, hori da, jendeak esaten du ez, denei ondo erortzea ere ez dela komeni izaten, baina, jende gehienari zuregan zugandik oroitzapen bat geratzen baldin bazaio, igual, hori positiboa izan daiteke. Bueno, erantzun dituzue galdera zailak, orain ja, ustez, errazagoetan sartuko gara, froga ondo pasata, bai, zalantza izpiri gabe. Nik lehenengo galdera badaukat, ez dakit, perretxikoetarako afizioa duen jendea, mendira joaten da, eta akaso beste perretxiko zale batzuekin elkartzen da, eta kuadrilla osatzen dute. Bizikletan dabilen jendea, errepidean jendea topatzen du, eta kuadrilla osatzen dute. Nola elkartu zineten autobus zaleok? Bueno, perretxikoak esan dezula, gure bazkide batek ala esaten du. Batzuk perretxikoak kolezionatzen dituzte, gu autobusak. Aldea dago, Oaingoz bakarra daukago, baina bueno. Sontan autobusa. Gure afizioa, bakoitzari bere aldetik etortzen zaio, ez? Baina, nola elkartu ginen? Hasieran, mobidontan hasi ginen lankideak gehienok Donostiko autobusetako langileak ginen. Donostiko tranbia konpainikoa, debus izenekoa. Gero jende gehiago juntzen gehitzen, Dani bezala, Dani lurralde busen egiten du lana. Baitugu baita ere bazkideak, ez direnak gidariak edo autobus mundutik aparte daudenak ez, kasetariak, beste lanbidetan dabiltzena, baina afizio daukatenak ez da. Eta 2007an sortu ginen elkarte bezala, baina lehendabiziko mugimenduak 2004 edo 5 inguru hortan hasi ginen. Oain dakoagun autobus hori zerbitzutik erretiratu zuen enpresak, berriak ekarri zituelako, eta proposatu genion enpresako zuzendaritzari, ikusita hainbeste urteko enpresa eta duen garrantziakin, eta
ze iruditzen zaien pues, material batzuk gordetzea. Eta bueno, ideia ona zela pentsatu zuten eta hor hasi ginen. Eta bueno, hori kudeatzeko gero elkarte bezala osatu ginen. Eta bueno, lehenengo urteak pixkat geldi xamarak ibili gea, ez dugu ekimen asko egin. Enpresan laguntzaile bezala egon gara, egin ditugu ekimen batzuk, baina aldaketa handi esan dugu orain dela urte eta piko. Enpresan oan dago, deguz dagoan modernizazio proiektu batean, elektrifikazio tema horrekin, eta bueno, lekua behar zuten. Eta autobus hau zegoen lekuan, pues, leku hori behar zuten, eta eskaini ziguten posibilitatea guk kudeatzeko zuzenki. Eta hori, konbenio bat sinatu genuen enpresarekin, donazio bezala jaso dugu autobusa, eta geroztik guk kudeatu dugu. Eta, horrekin batera, pixka mugitu gera sare sozialetan, eta jendeak guk ezagutzeko, eta, adibidez, Janus Lester taldea eta Nogen, horti bidez, gurekin jarri ziren harremanetan, eta, ikusi da emaitza. Xabi, esan dugu hasieran perretxikoekin egin du galderak eta perretxiko kilo batzuk bildu ezkero, etxean ozkailuan gorde litezke, autobus bat esan duzu, zuen eskutzi zuela ez, hitzarmen horren bidez enpresak, autobus bat gordetzeko leku bat behar da. Bai, hori da oraintxe daukagun zailtasun handiena. Kasu hontan, bazkide batek leku bat utzi digu denboraldi baterako, baina orain dugun premia handiena hori da. Hemendik urte bukaerako bilatzea beste lekuren bat. Eta ez da erresa, ez da kotxe txiki bat bezala, eozin garajean sartzen dezula. Horrekin arazoa daukagu, bai. Leku handia behar da. Ez bakarrik autobusa gordetzeko, baizik eta berarekin lan pixkat egiteko, konpoketa lanak, beste piezak eta rekambioak eta jasotzeko, orain adibidez dazkago autobusa barruan. Horun, autobusa mugitu behar dugun bakoitzean, lehenago joan behar dugu, kaxa gutzik atera, kanpoan utzi, egin behar dugun ekimena egin, gero buelta, eta horreko gunean berriz jun, da berriz dera barruan sartu lekusteko, zeren gure bazkide hau bere gauzak badituan, eta bere lanak egiten ditu bere lokalean. Asi oraingo saber, beste irtenbide bat bilatzen dugun, hemendik urtea bukatzeako. Esan duzu, autobusarekin batera beste material batzuk ere badituzuela? Bai, autobusaren pieza rekambioak, eta gero baita ere badazkagu jasota beste gauzatzu, garai bateko parada zar batzuk, posteak edo letreroak, makinak, bilete saltzeko makinak, hainbat gauzatxo txikiak baditugu. Sakabanatuta, batzuk baten etxean, beste batzuk beste baten etxean, bizkat, badugu gauza txiki atzu baditugu bai. Ze hor, enpresan duzu, gaur egun Debus den enpresa horrek urte askotako ibilbidea dauka, eta material asko galduta egongo da ziurrenik, baina urte askotan zehar pilatu izan den materiala egongo da hor, ezta? Zeo zer badago gordeta enpresan, baina gauza da, sekula jendeak ez dio inongo garrantzieri eman, gai ontako gauzak izan leikela material historikoa, ez dago, hemen estatu mailan ez dago kultura hori. Joten bazara Europara, badaude museo oso potenteak eta oso politiak garraioari buruz, ez? Alemanin, Frantzin, Inglaterran museo potentea daude, eta material oso onakin, eta berriztatuta, eta martxan, eta egiten dituzte ekimenak. Hemen estatu mailan badaude adibide batzu, baina, beste maila baten gaude. Horren, badago zeo zer, eta gu saiatzen geha, enpresak hori gorde dezala, eta gaur bihar egin lehike zeo zer. Ondar urte batzuk egin zen erakusketa txiki bat, Donostin, Aieteko kulturetxean egin zen erakusketa txiki bat, eta gero, hemen adibidez, enpresako izandako materiala egiz, Azpeitiko museoan badago zeo zer, ez? Trolebusa bat badago, bisolaiuko trolebusa bat, baina orokorrean gauz gutxi dago. Hainbeste urtetako enpresa izan da, hain handia izan da, egia esan gauz gutxi dago. Hor, une batean esan duzu, enpresarekin egintzen dutela hitzarmen bat, hasieran ez dakit zenbat zineten, eta bat ematen gongo zen, akaso, zer egiten duten hauek autobusa ematen ditenen, eta gero behin ikusi zutenen autobusa emantzi zuetela orduan, jende gehiago batu zen? Bai, egile esan, lehen urtetik honea jende gehiago animatu zaigu, eta orain izango gara berroin bat edo bazkide izango gara, gutxi gara bera, bai batzuk enpresa barrutik etorri dira, eta bai kanpoko jendea ere bai ditugu bazkideak Katalunian, Madrilen ere bai, pare bat, Hueskan bai, beste bat badago,
mundu hontan sartuta daudenak, baina, bueno, bai, lehendik ezagutzen zigun jendea, baina bai, animatu dira eta bazkide egin dira, bai. Eta jaso duzuen autobus hori, konta iguzu, nolako autobusa, zuek martxan jaso zenuten, eta zer egin diozu, konta iguzu nolakoa den. A ber, autobusa begondu da 20 urtean garajean gordeta, hau martxan gelditu zen, eta gu 20 urte hontan, pues, tarteka jute ginean, arrankatze genuen, bueltatxo emate genuen garajean barruan, eta, bueno, mantentze lan txiki batzuk egin dugu. Autobusa da, hiri autobus bat, autobusa Mercedes bat, Mercedes O205 modeloa, modelo estandar bat, alemaniarra, baina beriztasuna, karrozeria ez da Alemanien egina. Espainien egina dago, Rioxako Burillo enpresan. Lehen, oain ja gutxiago baino leheno, zuk autobusa bat erosten zenunean, zenukara aukera txasis erosteko, behar zenun marka, Mercedesa, edo MAN, edo Scania, lo que sea, eta gero, zu aukeratzen zenun nun egin karrozeria. Eta zentzu hortan, adibidez, hemen estatu mailan, enpresa asko zegoen karrozeriak montatzen zituztenak. Orduan, esan dezagun, direla ia modelo esklusiboak, oso gutxi da denak. Kanpotik ikusten duzu eta oso antzekoa da arena, antzekoa dira, porque modelo estandar batean basatuta daude, baina etxe bakoitzak bere beriztasunak ditu. Orduan, esan dezagun kasu hontan ia gelditzen diren ia bakarretakoa da. Geldi onden denbora horretan esan duzuzuek, aldien behin mantenua, desgaste asko izaten dute zen, kalean dabiltzainen, zerbitzuan dabiltzainen ikusten ditugu, irian Donostian autobusak, geldi dagoen batek ere desgaste handi izaten du? Bai, geldi dagoen makina azkenean izorratu egiten da. Ez dakit, gomak gortu egiten dira, piezak gelduta gelditzen dira, batzut horren konbeni da, tarteka pixkat, martxan jarri eta mugitzea, ez. Bere, esan dezagun, garrantzitsuena izan da estalpean egotea. Hemengo klimakin, itxuzate berriketan, egunoitan, zer gertatu den hemen Tolosaldean eta Goierraldean, hemengo klimakin, kanpoan gelditzen den eozin gauza, eozin makina, azkenean usteldu egiten da. Orduan, garrantzitsuen izan da, estalpean egon izana 20 urte hortan. Orduan, autobusa ikusten duzu eta dago, orain dela 20 urte gelditu zen bezala. Orduan horrek asko erreztu digu mantentze lanak. Gure helburua bai da, gaur bihar, alba dugu, kanpoaldetik txukun jarri eta berri txura hori eman, baina martxan dago, bere azterketa teknikoak pasa ditu, trafikoan legalki dago, osea... Errepidera atera liteke. Ateratzen gera. Ateratzen gera, tarteka egiten ditugu gauz txiki batzuk, bai. Alde horretatik ere badaukazu, ez? Elkarteko kideak egun pas egitera joan nahi baldin moduzu, nola joan behitza badaukazu, urtira ez dago juterik, baina bai. Gero kontu izango da, kaso... Saiatzen gara, urtean behin, bat egitea, hori. Bazkide guztia, hori. Ondo basatzeko, autobusarekin, hori, harreman jartzeko pixkat, ez? Beraiek ere, pixkat, parte hartzeko. Bakoitza bere lana dauka, o daukagu, ez daukagu iguala inbeste denborarik autobusarekin edo autobusa zaintzeko, eta, bueno, urtean behin saiatzen gara, ekitaldi bat egitea, bai, adibidez, karneta daukaguna, gidatzen dugu, beste batzuk adibidez, gustatzen zaie, igual ez daukate karneta, baina gustatzen zaie mundu, eta, disfrutatzen dute autobusan paseatzen, argazkik ateratzen, batzuk daukate bera afizioa argazkilaritzan, eta lotzen dute argazkilaritza eta autobus afizioa, ez? Eta, dauzkate kriston artxibo pila, edo, bakoitzak pixkat, bere ara bizitzen du afizio hau. Esan diguzu, Xabi hasieran, Debuseko langile, ez dakit, gidari zareten edo mekanika lorren horitzen zareten, hainbeste gidari juntatzen baldin bazarete, elkartzen baldin bazarete, ez da baida serio izango da, nor gidatuko duen autobusa, ez da? Baditugu, bazkide tartean, baditugu gidaria, baditugu ikuskatzaileak, baditugu batzu mekanikan pixkat dakitenak, eta laguntzen, bakoitza aportatzen du dakina, ez?
Eta, bueno, pixkat banatzen dugu lana. Gidari asko gaude. Bai, gehienak gidari. Gehienak gidari. Eta erraz adosten duzuen, hor gidatuko duen? Bueno, saiatzen gara... Txandaka hori da. Bueno, bidaia luze bat egin behar izan da, hori eskertu egiten da, ez? Hola, bidaiari asko izatea. Autobus honek igual bidai... Ez dago oso bidaia luzeatarako. Ez dago prestatuta bidai luzeak egiteko. Autobusaren erromantikotzat izendatzea posible da, zuek egiten duzuen lan hori ez. Autobusak badu, lehen esan dugu ez, gaur egun oso azkar bizi gara, den azkar egin behar dugu, alba da hemendik Euskal Herritik Bartzelonara autobusez 6 ordu pasa baino hobea da hegazkinen ordu bete pasatzea. Zer dauka autobusak? Hala ere badu zerbait hori? Zer da, Xabi, zer dauka autobusak? Hoi usted, mira, adibidez gaur semea bantxe etorri da, Alemanitikan 22 orduko bidai baten ondorez. Osea, kurtso bukaerako bidaia Alemanian egon da, eta 22 ordu juteko eta beste 22 etortzeko. Osea, tela, Bai. Baina hori da bakoitzak bizidun bezala, adibidez gu gidariok, pues, normalean gidaritza munduan gabiltzan jendea da, gera pues, gidatzea gustatzen jendea, ez? Bidaiatzea eta, bueno, leku desbainak guztat. Gu asko disfrutatzen dugu karreteran, errepidean, gidatzen, eta, bueno, pues, horrek ematen digu pixkat bizipoza hori ez. Gero adibidez, pues, gu bezala, pues, lehengo garai bateko traste zarrak eta gustatzen zaizkiguna, pues, beste puntu batera ematen dugu gure afizioa eta gure lanbidea, ez? Ni batzutan esaten dut, gehiago disfrutatzen dut traste zar batekin berriekin baino. Eta, pentsatu, goango autobus berrio, pues, erosoago dira, gidarientzako beto prestatuta daude, bidaiarientzako bai, baino, ez dakit, nizen eta kilometro gehiago ikustu edan, kilometro kontagailuan gehiago disfrutatzen dut, ez? Baina, nire kasua da, ez? Bakoitzak bere frikitasuna dauka, ez? Baina, bueno, bai. Eta gero, pues, bidai, bueno, bai, batzuk, pues, bilatuko dute romantiko puntu hori, ez? Autobusetan bidaiatzea, eta git. Ez dugu kontatu garko gure gonbidatu, gure oso autobus zaleak garela. Eta autobusen asko ibilitakoak. Gure bizitzeako momentu honenetako asko autobus baten barruan pasa ditugula. Horrekin lotzen nuenik, guk Tolosako akordio orkesta batekin bidai asko egin ditugu, Europan barrena, autobus literan sartu, eta batera eta bestera. Orduak, batzutan, geldiale egingo dugu, eta segi aurrea, gu eharki gaude hemen sartuta, eta 20 orduta, 30 orduta. Eta hor, bai, gure artean harreman eta asko hor indartu ditugu, azken autobusean baterekin eta besterekin ordutan jarri, eta hortik esaten nuen, ez? Autobusak baduela zerbait magik hori. Zuek akaso gidariaren ikuspuntuan, ordu asko eta lan gogorra, baina atzean goazen ontzat, badu. Gidariaren ikuspena eta bidaiariaren ikuspena ez dira berdinak. Zuk zeuk zer nahiago duzu, hiribarruan gidatzen ibili edo bidaia luzeak egin? Ni gustoz gehiago etxegin dut errepidean ibiltzea. Baina bere garaian ibili nintzen, urte gutxitan, baina ibili nintzen pixkat, eta gero aldatu nintzen Donostiko hiriko autobusetara, lan erosoago dalako. Txandak, jaiegunak, bizitza hobeto antolatu dezakezulako, ez? Azkenean bidaiatzen ibiltzen den gidaria, askotan, egutegia ez dakazu, ez dakizu nundan noiz egun zaren, eta bizitza antolatzeko zailago da, ez? Baina bai, hirian ibiltzea, ez dakit zailago da, trafikoa, jendea, ordutegiak, estres gehiago sortzen du, ez? Baina, ja hotxuta gaude, ja urte asko da maskigu. Xabi, epatu duzu, traste zarrak aipatu dituzu, erraza da? Traste zarrak lortzea, esan nahi dut, uneak, esan nahi dut, hori momentuan aprobetxaten duzu, zerbait kentzera doazenean, esaten baldin badizute, horrez daukazu denbora asko pentsatzeko, edo bai edo ez erantzun behar da, eta pentsatzen dut gero eta zailago izango dela. Hoi momentua izaten da, agian norbait esaten dizu, haizu, ez dakin nungo lekuan, txatarrara botatzea di joazte, eta igual, ikusten duzu, eta interesa baldin baduka dauk esa, lortzen duzu, edo saiatzea lortzen materiali gordetzea, baina, ikusi behar da nola dagoen, almena baduzun gordetzeko eta konpontzeko, gauz asko ditu. Eta gero ere arazoa da, nun gorde. Zu nahi eta, nahi alakasuna gordetzeko edo material guzti hori almazenatzeko, ez da kasu lekurik hori aurrera eramateko, ezta?
Esan duzu ez da hori dela erronketako bat, urte elkarte bezala gabusen erronketako bat, zer moduz doa, ez dakit, baikor izateko motiborik badagoen, edo hemen diteialdi bat ere egin dezakegu, norbait baldin baduk espazioren bat horrela interesatuta egon litekena, pres gaude, entzuteko proposamenak, baina bai, zail da, gu bezalako elkarte batentzako, claro, kapazitate ekonomikoa oso limitatuta da, eta merkatuaren presioan ezin dugu adibidez alokairu normal bat oraindu ez, orduan nolabait laguntza baten bidez, elkarlana edo horrelako baten bidez edo behar luke gaur merkatu edo bezala, gu bezalako elkarte txiki bat posible. Esan dugu, guk zuen berri, nik behintzat, Janus Lester eta Nogenek egin duten bideoklip horretan ikusi genuen autobusa izan genuela, autobusa dotore jarri beharko zenuten, ez da? Gero hitz egingo dugu, ez dela lehenengo aldia autobusa kamera horrean jarri duzuela, ea noanraino kontatu daiteken hori, baina pentsatzen dut, zuentzako ere, badela ez, motibo polit bat, edo pozik egoteko arrazoi bat, horrela, autobusa erabiltzeko jendeak eskaerak egitea, eta... ikusten da, zuek adibidez Janus Lesterri esker ezagutu behituzue, orduan guri esan dezagun bisibilitate handia ematen digu horrelako ekimenak, ezta. Eta bai, esan dezun bezala, ez da lehenengo ekintza. Egin duguna grabazioak eta egiteko, lehen urtean egin genitun, bi filma eta serie bat. Horregatik izan dut, zenbateraino dagoen kontatzea, Bat kontatu leike, zeren jakin dugu estrenatu dela, La Frontera serien, Amazon Prime usten dagoela. Ikusi ditut kapitulu guziak. Eta ondo ateratzen datu, dotore ateratzen da? Estena txiki bat da, baina bai, ikusten da, barruko estena txiki bat da, baina horre parte hartu beno, eta beste bi filman oraingoz ezin dira esan, zeren ez dira orain argitaratu. Bat uste dugu, agian aurten estrenatuko da, agian zinemaldian edo, ez dakigu noiz estrenatuko. Hor utziko dugu, hortxe utziko dugu. Eta nolakoa da zuentzat, horrelako rodaje egun batera autobusarekin joatea, aurreko prestaketak? Bai, oso politia izaten da. Askotan, ematen du ez, baina, azkenean produktore bakoitzak bere beharrak eta ditu, eta, haien beharrak eta gure eskaintza lotzea, pixkat bere denbora behar du, ez? Ze behar duten, nun, nola, eta, pixkari saiatzen geha, hautatzen behar dutena. Baldin badauko argi ezin dugula, ez esaten diegu, eta adibidez, ematen diegu argi bideak nun bilatu o norekin jarri harremanetan beraiek behar duten zerbitzu hori edo ez da, deitu digute eta venga, hau atera beharra dago, guretzako hori diru sarrera garrantzitsua dira, baina argi dakagu baldin bada egin ezin baldin bada egin, argi esaten digu ezin dara egin. Horrek ere dakarki, hori, baskideak hori ez da gure lana, eta gure lana utzi behar dugu, edo denbora izan behar dugu. Hori da. Guzti hori egiteko, ezta. Bai, azkenean gure denbora libreko... Guzti hori egiten dugu gure denbora libre. Gustoz, esaten dena. Bai, afizioz, bai. Afizioz hori da. Esan dugu, rodajeak, telesailak, pelikulak, bideoklipak, ekimen solidarioak ere bai. Ekimen solidarioetan ere parte hartu duzu eta gabusek ere badu kontzientzia hori. Egin ditugu, pare bat edo, orain dela... Urbildu, Pixka mikrofono urbildu, bai. Errenderian egon ginen, autobusarekin, elkartasunaren motorran ekitaldian. Hori da. Bai, ekimen hori izan duzan... Juneren egoak. Juneren egoak eta Mowat Wilson gaixotasunaren alde egiten duten... Dirua lortzeko, talde batentzako. Eta ondo. Eta baita ere ondu ginen, otsailean, Don Bosco ikastetxeko, Errenteriko Don Bosco ikastetxeko rally batean, ondu ginen baita ere. Eta, oraingoz hori... Saiatzen geha aliketa gehien egitea, baina, batzutan saiata. Oski, gauza guztiak
Bezala, bukatzen joan behar dugu laster, baina pare bat galdera oraindik ere bai, esan duzu lehenengo autobusa bai, baina hasiera-hasieratik garbi utzi duzue, atea zabali daukazuela, etorkizunean, besteren bat edo gehiago jasotzeko ere? Bueno, politxe zengo litzake, beste katxarroren bat bilatzea, baina bueno, oraingoz helburua nagusia da hau apain jartzea. Eta badauko horrela buruan ze autobus mota gustatuko litzizukeen, antzekoren bat, ezberdinen bat? Bueno, bilatu inbehar, haber zer dago. Harakatu egin behar, ez da, eta hemen, pentsatzen esan duguna, aukera asko ez dira sortuko, eta sortzen diren horietan bai ezko edo ezko ematea eskura dagoen, neurrira egokitu da. Mailan oso gutxi dago, badakigua dago, zeo zer badagola, baina, bueno, bilatzen jun behar. Eta bukatzeko, agabus.eus webgunea hortxe daukazue, ez dakit elkarrezketa entzun eta norbaitik kuriositatea sortu aldin bazaio zuekin harremanetan jartzeko zuen berri izateko. Sare sozialetan ere. Sare sozialetan ere bazaudete. Sare sozialetan, emailez bidez, eta gero gu jartzen gara harremanetan pertsona horrekin. Eozin zalantza, eozin gauza erantzuteko. Bazkide egiteko aukera badago, dana dalakoa. Lokal bat lokal bat norbaitek soberan baldin badauka ere, eskertuta izango. Txapista bat edo. Danentzako dago lekua. Xabi eta Dani, Agabus elkarteko kideak, eskerrik asko, bigarren kafera hurbildu eta egiten duzunaren inguruko azaltzeagatik. Gure berri emateagatikan. Eta aurrera begira ere, zerbait berria daukazuenean kaso egin eta izango dugu elkarren berri. Hitz egin dugu. Ondo segi. Eskerrik asko bikote. Goizeko 10:57 bidertzeanen grafiti kantutzar honekin egingo ditugu hurrengo 2 minutuak, bagoaz azken ordukoaren bila, eta konturatzerako, pixkate atzera begira jarriko gara nahi gabe, osteguneko 1000. Saioan, egin gabe utzitakoak egin beharko ditugulako txigidalekuko lagunekin. Eskaintzen ditu Bi estrofa lelo zahara Bide lagun izan nahi du Bion kantua idatziko Goizeko 11:00 dira eta grafiti honen atzetik bagoaz estudio zentraletara, bagoaz Bilboko estudiotara, Itxaso Leon lankide antxe dugu eta prest azken ordukoa. Gurera ekartzeko Itxaso Leon, egunon?
Kaixo egunon Inigo eta egunon entzuleok, azken ordukoen artean, Asier Oiartzabal txapartegi Andoaingo preso politikoak askatasuna berreskuratu duela, ia 24 urteko kartzelaldiaren ostean zigor osoa bete ondoren etxeratek berri eman duenez. Oiartzabal 2001ko irailaren 23an atxilotu zuten akizen estatu frantsesean eta 30 urteko kartzela zigorra ezarri zioten. 2018an leku aldatu zuten Lanemezaneko espetxera Euskal Herritik gertuago, ordura arte Saint Maurren zegoen sorlekutik 680 kilometrora. 2023ko urrian Lanemezanetik Martutenera hurbildu zuten, zigorra Euskal Herrian bete zezan berak hala eskatuta, eta 2024ko maiatzean 3. gradua eskuratu zuen eta 2024ko abendutik baliabide telematikoen bidez bete du bere zigorra. Urte hauetan guztietan Andoaindarraren askatasuna eskatzeko hainbat mobilizazio burutu dituzte bere herrikideek eta Oiartzabalekin batera aipatzea ere bidirela azken orduotan askatasuna berreskuratu duten presoak. Astelenean bertan, Atarrabiako Txetxu Barrios aske geratu zen baldintzapean 27 urteko espetxealdiaren ostean. Eta bestalde aipatuko dugu ere Barakaldoko etxebizitza osasun gaitzetan prostituitzera behartzen zituzten 9 emakume askatu dituztela Guardia Zibilak Castro Urdialesen egindako operazio baten baitan. Guztira 7 pertsona atxilotu eta 3 ikertu dituzte gizakien salerosketagatik, osasun publikoaren aurkako delituengatik eta talde kriminaleko kide izateagatik. Guardia Zibilak astearte honetan jakinarazi duenez, biktimak zeuden pisuen baldintzak esan bezala osasungaitzak ziren, ohatzeak zituen gela batean pilatuta zeuden eta segurtasun kamerek zaintzen zituzten bai eremu komunetan, bai logeletan. Ikerketa 2024an hasi zen gobernuz kanpoko erakunde batek Bizkaian salerosketaren biktimak egon zitezkela ohartarazi ondoren. Eta albiste hauekin batera trafikoari begira jarriko gara. Aipatu behar dugu 3 kilometroko autopilaketak sortu direla AP8an, Irunaldean eta Baionako noranzkoan. Bestalde gogora ekartzea ere Abat errepidean, pasa dugula ezarrita 377 eta 379 kilometroen artean Agurainen, beraz errei bakarra dago Zabalik noranzko bakoitzean eta adi trafiko eraginak izaten ari direlako pasean, debekatuta sarrera garraio berezi guztientzat, eta bestalde aipatuko dugu ere, bertan dirautela 2 kilometroko autopilaketek A batean, Gasteizaldean eta Irungo noranzkoan. Kasu honetan ere, errei bat itxita bidelanak direlata. Besterik ez oraingoz, jarraituko dugu informazioa berritzen. Eskerik asko Itxaso Leon, eguerdiko 12etan. Informazioarekin jarraituko du hementxe Naiz irratian, gu goaz aurrera bigarren kafea hartzen. Bai, kontatu dizuegu, ostegun iluntze ederra igaro genuela joan den astean, 1000. saioaren ospakizunean, txihidalekutik gauza asko kontatzeko genituen, eta antxe aitortu bezala, hurrengo asteetan, gertatuko diren hainbat ekimenetatik, batzuk eta gainetik aztertu izan genituen Mikel Txihidaren laguntzaz, baina zin ere egin genuen, denbora hartuko genuela guztia, lasai eta sakonago aztertu izateko, eta gurekin dugu Txihidalekuko komunikazio arduraduna den Miriam Setoain. Egunon eta ongi etorri bigarren kafera, Miriam? Egunon, eskerik asko. Horrelakoak gara gu, behin agertu gara Txihidalekun eta hortik aurrera liatu zaituztegu. Bai, hori da. Baina, tira. Aizu, gauza asko gertatzen ari dira Txihidalekun, gauza asko gertatuko dira atozen asteetan, baina lehenguan Mikelekin aipatu bezala Pilar Belzuntzeren erakusketa hori dagoeneko martxan da, pentsatu lehenengo feedback edo lehenengo sentsazioiek biltzeko aukerare emango zizuela, nolakoa izaten ari da, jendearen erantzuna, alako, ez dakit, gero kontatuko diguzu gehiago, baina erakusketa oso intimo, oso personal horretan. Bai, azkenan hori inauguratu ginuen erakusketa ikainaren 5ean, eta azken aste egun honetan harrera ona izan da. Uste dut publikoari gustatzen zaiola erakusketa hori, esan duzun bezala intimoagoa delako, eta azkenean ere da manera bat hobeto ezagutzeko Pilar Belzuntzeren pertsona,
gehiago itzalpean egon zen, azkenan Txida oso ondo ezagutzen dugu, baina bere emaztea ez da inbeste edo ez. Eta ora da pixka bat aukera bere pertsona sakontzeko eta hobeto ezagutzeko, eta gainera aurten da bere mende horrena, zen ere momentua omenaldi bat egiteko. Horre, Mikelek berak aipatzen zuen, eta Pilar berak aipatu izan zuen, ez? Eduardoren proiektu asko gauzatzeko gihar hori, muskulo, indar, konfiantza, helduleku izan zela, Pilar Belzuntze, ez soilik emazte bide lagun, baizik eta proiektu artistikoaren zati ere bazela, eta bere ikuspegi intimo hori itzaleko horrek ere ikusten laguntzen duela, ulertzen Txira atmosfera guztia, ez? Nolabait obra kolektibo bat ere bailitzen, ez? Bai, hori da, azkenan erakusketa honetan, erakusketa txiki bada, baina publikoak deskubrituko ditu argazkiak, nun ikusten dugun ere Pilar mundu desberdinetan, eta Mikelek esan zuen bezala indar asko bazuen gai asko eramateko, aurrera eramateko. Beti izan da Txidaren ondoan, galerietan harremanak garatzeko, erakusketetan, inaugurazioetan eta mundu desberdinetan. Hori hobeto ezagutuko dugu erakusketaren bidez, eta gero ere bera artista bezala. Hori da. Ez bakarrik indar hori bazuen eta sensibilitate hori, baina bera ere artista bat zen azkenean, eta hobi gisa praktikatzen zuen bere artea, baina azkenean hori ere erakusten dugu erakusketa honetan, eta bere margolanak aurkituko dituzue, kolore asko ikusiko dituzue, eskultura txikiak ere bai, artelanak. Nik pendiente daukat, entzuleok esango du Goiuri, eta Goiurik ezingo du erantzun, zera txigabe dago. Goiuri zen, pixkat ari zaizu bueltatzen? Bai, pixkat bai. Bai, zerbait bai. Bueno, poliki. Pendiente daukadala, urrongo aztetan Txidalekura itzultzea, besteak beste Pilar Belzuntzeren erakusketa hori ikusteko, ze aurreko asteko eromenean nik gozatu nuen saioa egiten, eta uste hori bazela erronka bat, horrelako saio batek sortzen duen konplexutasunean gozatzea, baina nahi dut gozatu Txidaleku horrelako lan estres giro batetik kanpo, eta pendiente daukat Pilar Belzuntzeren erakusketa hori behar bezala gozatzea. Orain gainera, bai Miriamen eta bai Mikelen ahotatik gehiago dakigula, beste modu batera dastatu ahal izateko. Bueno, beste proposamen bat, eta joan dene ostegunean ere aipatu genuena da udako solstizio kontzertua, bi sarrera zozkatu genituen antzeudenen artean, eta nahi alkortak, Miruk eraman zituen sarrerak, ez dakit, Miru amatxorekin joango dela, beraz nahi alkortarekin joango dela pentsatzen dugu. Atzo nahi alkorta Etorri zen gurera, gaieta batzuen bila, eta bere liburua utzi zigun hemen ordainetan, beraz, eskertzen diogu nahi alkortari bide batez, liburuaren ale hori ekarri izana, baina tira, aste honetan zehar ere zozkatu beharko ditugu, beste bi sarrera gure entzuleen artean, hori ere martxan daukagu, zeudako solstizio kontzertu hori oso berezi izango da. Aurrekoan Miriam, izan genuen Mikelekin sortzaien izenak berak edo nik esango nituen, gaur zuri egokituko zaizu akaso edo niri? Bai. Zuri. Hobeto ezakit, baina esango dut. Strisbos eta Van Giswick artistak dira, bi artista Holandatik etortzen dira, eta azkenan beren proposamena da landscape opera bat, proximity deitzen dena, eta azkenan egiten dutena landscape opera da opera garaikide mota bat, nahasten dena ingurumen naturalarekin, soinu instalazioekin, eta beslariekin. Eta hori proposatu dute, baina gainera landu dute museorako egokitua dago, eta hortarako proposamen oso interesgarria iruditzen zaigu, momentu honetako. Bada gauza bat, jarraituko dugu entzuleok, kontzertu honen inguruan gehiago jakiten, milagarren kontzertu egin genuen Txidalekun, hainbat musika proiektu bildu genituen bertan, Janus Lester, Mugan, Esanezin, eta gerora hori guztia pistetan grabatuta dago, maiko soinu kanal bakoitza, mikrofonak, eta hasi nintzen asteburuan, ostiralean bertan, Tomasekin olkia jaso eta gero hasi nintzen, han lurrat kafetegian pixkat oiek lantzen.
Eta gertatu zen gauzat paradogikoa, esan ezinen azken abestian, badaude txori batzuk, galeriatik ateratako txori batzuk, beste kanturik ez bada bestian, eta hasten dira hor txoria kantuan, eta klima bat dago, eta gero abestia hasten da. Oraindik kantuak ez du txoririk, baino txigidalekuko pistak grabatzerakoan, entzuterakoan eta nazten-azterakoan, bapatean antxe zuen txoriak, esagunke kilkerren bat ere entzuten zela, eta bapatean hasten zen pianoa. Wow, ze lotura ederra, ez? Txoriak erabili ditugu azken kantuan, baina ez, zuzenean ere, han entzuten dira, eta opera garaikide batek horrelako egoerak ere baliatzen ditu. Landscape opera delako horretan, espazioa, eta espazioan sortzen diren gauzak, naturak berak eskaintzen dituenak, ze gainera, badakite Miriam, sortzaileek erabili dutela nolabait espazioa, egokitu dutela nolabait opera txigidalekura, ez dela lan hau daukagu eta bagoaz edonora, baizik eta elkarlan bat egon dela, pixka bat, hori guztia egokitzeko eta koherente bihurtzeko. Bai, hori da, azkenean gainera etorri ziren museora grabatzera, eskulturaren soinuak, espazioaren soinuak, eta hori egiten dutena da, azkenean espazioaren pertzepzioa aldatzea, ez? Beraiek, bai, artistak dira, baina ateratzen dira esenatoki tradizionalatik pixka bat, eta momentu honetan izanen da publikoa zentroa, eta publikoa libreago izanen da mugitzeko espazioan, soinuaren araberaz, eta hori da gustatzen zaiguna ere, zenta azkenean solstizioa da, beti bada lotura bat naturarekin, txidaren obrarekin, eta artista horiek gainera oso ondo ezagutzen zuten txida, opera zati bat txidaren obra batean oinahitua da, lo profundo ez dela aire, eta azkenean pixka bat egiten dutena da, txidak egiten duena eskulturarekin, ez da bakarrik eskultura, baina da eskultura nola elkarrizketan ari den naturarekin, beraiak egiten dute gauza bera musikarekin eta espazioarekin. Carolina Lukin eta Izea Muñoz euskal sopranoak izango dira tartean, Eina Otelorri eta abeslaria ere bai, eta David Shalman musikari eta kompositore frantsesare kolaborazioan, beraz, iturri asko nolabait horre lan hau elikatzen, eta gurera etorrita ere, bi soprano euskaldun, abeslari bat, nolabait gure talentuaren txigidalekun egongo dela, eta horrek ere egingo du, berezi eta bakarra, ez da? Bai, hori da. Lan egin dute hori 4 sopranoekin, eta esan duzun bezala 2 euskaldun sopranoak, eta kolaboratu dute ere David Shalmanekin, hori ere parte poli bat izango da, azkenean berak garatu du, deitzen duna Le Cercle Invisible, da bere musika orkestuko du 8 panelekin, inguruan, eta berak erabiltzen du gitarra, ahotsa, musika elektronikoa, piano mekanikoa, eta hori guztia bilduko du museoan. Eta hori gainera operarekin ere 24 bozgorailu ezagiko dituzte parkean, eta hori guztia azkenean soinuan... Horako soinu inguratzailea edo envolvente guk esaten dugu azteleraz, soinu inguratzailea edo, ez? Garbi geratu da, hemen frantsesez norka oskatzen duen ondo eta norkez. Askotan ibiltzen gara bigarren kafean gehienak hegoaldekoak gara, eta frantsesezko esaldiak, eta gaur bertan zuk Eugene bat izan duzor bastante kuriosoa sarreran julen, eta nabaritzen da, Miriamek gu baino beto egiten duela frantsesa oskera. Guk egin dezakegun bakarra da, ondo edo gaizke, baina konbentzimentuarekin esan. Horrela ematen du, ustez ondo ari garela. Gero, ia beti gaizkeritzen gara, baina konbentzimentuarekin egiten baduzu. Gero, bakizu zer, hemen beti irekitzen dira bide berriak, goren badaukagu WhatsApp konsulta azkarrak egiteko bidea. Haizun Miriam, nola oskatu beharko nuke hau edo. Eta audio bialtzen badigu, audio jarri eta listo. Eta oskatuta geratuko da, 8 bat gehiago, koralagoa izango da, beraz, dena irabazteko daukago. Zegero, badakite azparneko lagunek begiratzen gaituzela pixetola azea oskera daukazuena eta bestea eta. Arrazi guztiarekin. Haizu, baino pakean hartu behar ditu gauza hauek, ze pakeare gauza garrantzitsua da, eta txigidalekun horretarako bidea ere nolabait prestatu dute. Breath and Beats meditazio saioak izango dira bertan, izango da han meditazioaz gain, nolabait bestelako tailerrak eta osatzeko aukera, baina nolabaiteko lehenengo mugarrian ere geratuko gara. Yoga praktikatzeko estenatoki, meditazioan aritzeko leku, eta luxuzko leku.
txigidalekuk iaia zugatik meditatzen du. Bai. Zer horrek zerbait jarri behar duzu, zure aldetik, baina lekuak berak ja meditatzen du gogatik. Bai, lekuak laguntzen du, eta hori azkenean ongi izate leku bat izaten alda ere, txidaleku, zure azkenan bakoitzak konektatzen du lekuarekin bere moduan, eta yoga eta meditazioa ere da beste manera bat konektatzeko artearekin eta txidaren espazioarekin. Eta uda honetan urtero bezala yoga saioak antolatzen ditugu larun batero, goizean, 9:00. Ordu bat saioa izanen da, eta gero aktibitatean beti eskaintzen dugu gosaria lurra kafeko terrazan. Begira ondo. Bai. 20 lagunentzako aforoarekin gainera, beraz, neurrian, talde txikian egiteko modukoak, esan da bezala, ekainaren 28an egingo duzu elena, eta hortik astero, eta, bueno, plan zoragarria da, baina hori nolabait goizetik, baina badago beste nolabait meditazio espazio bat arratsaletan egiten dena, egun zehatzagotan dagoena, eta da Breath and Beats meditazio hori, Miriam. Bai, hau da beste modu bat, Breath and Beats, beste teknika bat, nun nahasten duen aurnasketa, musika, kaskoekin egiten da meditazio hori, potenteagoa da, uste dut, eta hori Zabalaga basegian egiten da, eta beste espazio batean, yoga eta meditazioa kanpoan, baina hori gehiago Zabalaga basegian egiten da. Gauz asko gertatzen dira txigidaleku espazio zoragarri horretan, museo horretan, Zabalaga baserria, zelaiak, lurra kafetegia, eta lekuak laguntzen du noski. Udako zinemari izango da horten, eta pelikula bat bertan ikustere bada esperientzia oso potoloa, abuztuaren 7-8 eta 9 Airezabaleko udako zinema izango duzu, eta gainera, hauetako batzuk behintzat oso gomendatu ditugunak hemen bigarren kafean, eta arrakasta handi izan dutenak, El 47, El Monje eta El Rifle filmak izango dira bertan. Hau ez da berria, lehenago ere egingo zen duten inoiz, Miriam, zenolako esperientzia suertatzen da bertan, nik ez dut hau inoiz gozatzeko aukera izan. Esperientzia polita da ere, udan, hiru gau beti proposatzen ditugu, eta azkenan plan osona da familientzako edo lagunen artean etortzeko, eta beti aukera ematen dugu lehenago museoa bisitatzeko, erakusketa bisitatzen alduzu, parkean ibili, eta gero eguna bukatzen delarik, azkenan terrazan egoten altzira, trago bat hartzen, zerbait hartzen, eta gero zinema saioa hasten da, eta plan poli bat da. Beste plan familiarra, marrazkiaren inguruan osatuko duzuena, topa eta marraztu. Uztailaren 10ean, hemen artangoain nolabait egitasmoarekin edo lotura eginda osatzen duzu. Bai, hau da hau da behia da, aurten, eta pixka bat familian edo lagunen artean momentu lasai bat pasatzea lurra kafeko terrazan, eta bakoitzak marrazkiak eten alditu. Azkenean guk materiala utziko dugu, eta jendea beren artean marrazten du, zerbait hartzen du kafean, eta musika egongo da ere, giro bat izanen da. Eta dinamizatzaile bat egongo da, pixkate dinamizatzaile bat egongo da. Prozesu horretan laguntzeko edo. Hori da. Bueno, hau ere artearekin lotura, artea eta ardoaren arteko lotura, artean guain horretan, baina musika ere beti oso presente, iaia aipatu dituen egitasmo guztietan zeharka edo zuzenean badago musika, eta kasu honetan musika erdigunean kokatuko da jasaldiaren egoitza ofizialaitako bat izango zaretelako berriz ere, eta badatorrelako hor, programazio sendo bat ere txigidalekura, Miriam. Bai, hori da, txidalekun 6 kontzertu proposatzen digu aurten. 19tik 27, hasiko gara Baz Kolombia kontzertuarekin, eta Iñaki Salvaro eta Marko Mezkida 20an, eta gero beste kontzertuak ere baditugu txikilazdekin, urtero ere egiten dugu,
plan oso da familientzako, zenta azkenean da ere espazio seguru bat horrentzako, eta momentu honetan beste bi kontzertu izanen dira, Arima Zaul eta Claire Martin Quartet. Hori da, 25 eta 26an. Eta gero beste bi kontzertu izanen dira jazzaldiarekin, hori Zabalaga baserrian. Hor Lu Tabakin Quartet eta Jordina Mila eta barri gai, uztailaren 19-26 eta 27 izango direnak. Zuek ez dakizue, hau etzigun kontatu Miriamek? Zer? Gu pianista bila genbiltzan? Bai. Eta pianista txidalekun bertan bagenuela? Miriam pianista da. Bai, hau. Zerbaitegatik etzizun esan. Bai, hemen asko izkutatzen dituzu zuen talentuak. Pentsatu, pianista zela, Iñaki Salvador etortzera jotzera gauza ederra dela. Izango da gure piano jole handienetakoa, eta joan den ostegunean gonbiauta zegoen, eta kontzertua zuen pena hondizetzen etorri, baina Iñaki Salvador gure podcast batean ere nahaztu genuen, labankada podcast horretan, eta... Eta oso duo hori oso polita izan dela. Izango da. Marko Mezkidarekin batera, Bas Kolombia, proposatzen ditugun, jasaldiak txigidalekun izango dituen kontzertuen artean. Eta musikarekin jarraituz, musika 15aldia ere badator laister, hasiko da pixkanaka, eta abuztuaren buelta horretan hasiko zarete dagoeneko ere 15aldiari nolabait harrera egiten zuenean, Miriam. Bai, musika 15aldian txigidalekun 2 kontzertu izanen dira, abuztuaren 2an eta 10ean, eta Anakronia eta Diatezeron taldeak, eta hori da musika barrokoa, musika klasika. Eta beste publikoarentzako ere musika oso interesgarria da. Hori 15aldiari dagokionez, badira gerora iraiareako ere txigidalekuen zenbel kuraiaren lan hori, itsasoa eta musika nolabait uztartuko dituena, hainbat disiplinarteko ikuskizun eta bestelakoak, baina tira pixkat urrutiago geratzen zaizkigu eta hartuko du ordurako ere hitzordua euren artean aritzeko, baina udarari begira, uste dut aipatu beharrekoa nolabait amaitze alderan Miriam, gaztentzako udalekuen proposamen hori ere badela. Bai, gaztentzako udalekuak 5 egunez izango dira uztailaren 14etik 18ra. Egunero da, 10etik ordu batara, goizetan da. Eta... Nolabait, udaleku kulturalak, udaleku artistikoak direla, esan beharra daukagu. Artistikoak. Mazhauseko taldekoak eramaten dituzte tailer horiek, Carlos eta Anabel, eta hori jokoaren bidez, artearen bidez, sormenaren bidez, talde hori dinamizatuko du, eta berek ideia bikainak dituzte beti, argazkia, kolajaekin, arkitekturak nahasten dute, eta urtero talde poli bat sortzen da udaleku honetan, eta gainera aurten doain da, oraindik apuntatzeko lekoa bada, eta hori. Aitortza egingo diogu, Gipuzkoako Foru Aldundiak osorik finantzatzen duen udaleku artistikoa da, 12 eta 15 urte bitarteko gaztei zuzendutakoa, eta nolabait, aipatu dugu, Maushauseko Anabel Baronak eta Carlos Arrutik lagunduta, mundu hori ulertzea, Eduardo Txidaren mundua ulertzea, eta artearen giro horretan behar bezala murgiltze izango da proposamena. Beraz, entzuleok, zuen artean balin baduzue seme-alabik edo zu 12 eta 15 urteko gazte izan da entzuten ari bazara, ze dagoeneko uste dute askok ikastetxeetan egin beharrak gutxi gara bera bukatuta dituztela, bintzate hainbat tokitan, jarri harremanetan txigidalekurekin eta izen ematea besterik etzaizu geratuko. Baitortzak egiten hasita Iñaki Salvador eta Chris Casen New Duo diskoarekin egin ditu azken minutu hauek, oraintxe Duke Ellington Sound of Love kantuarekin. Egingo ditu hurrengo minutuak, ustut kantu egokia dela Maialen Teiabideri ere harrera egiteko, eta Miriam Setuani eskerrak emango dizkiogu, mila esker berriro, txigidalekuko lantalde guztiari joan den ostegunekoa oso politi izan zelako guretzat, eta tira, esandako harremanetan jarraituko du, hitzordu berria joango dira sortzen, eta joango gara guk gerra pixka bat ematen. Mire esker zueri, oso ondo pasatu ginoen ostegunean. Eskerrik asko.
Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Tell them anything you want now. I ain't nothing but a nasty girl now. Hi. I said I was a bitch now. I didn't you? You said I was a witch now. I'm gonna tell him why. You used to love me. Oh, to ride my broom all night. I used to love it. Oh, I used to love to ride the range with your bye-bye. I ain't nothing but a Tira bagoizeko 11:29 ditugula, azken ordu erdi honetan murgildu behar dugu, eta txuribeltzeko teklen azken kolpean ere bai, beraz, Maialen Tellabide, egunon, ongitorri? Egunon. Aprobetxatu nahet zorionak emateko 100. saio batik, ze ez nizuen, apropos ez nizuen idatzi, ez nuen ezer jarri, ze jakinda hemen egongo nintzala, nahiago nun aurrez aurre esan, ezin izan jun, beraz egin negolako lanean, baina ikusi dut irudi guztiak eta ikusi dut hori guztia, eta galdetu nahi nun, zuzenean emititu zenuten edo ez? Audioa bai.
Bideoa Audio ez. Bideoa ez. Bale. Eske batzutan mai iriste zait notifikazioa eta dana, eta baingoan ez hitzaiten iritsitan iker raro. Ez genuen streamingek egin, baina joango gara pixkanaka, uste dut Zatitxoak. gaurtik aurrera ja bombardeatzen pixka bat zatitxuekin. Bale. Ez hori zorionak mila betetzenatik da hori, zuek milagarren irratsaioa gainditu duzu jada, baina beste 1000 dituzu aurretik, baina ni gaur txuri beltzezko azken teklara iritsi naiz. Eta, ia pianoak dituen teklak bezain beste gai ekarri dizkizuet 3 urtetan zer. Zein azkeneko beltza, si bemola. Bai, hoi da. Normalean bai, igual batean gehiago. Bai, zedon bukatzen da. Bai. 85 ekarri dizkizuet, ia pianoak dituen bestain beste. 85? 85 gide ekarri dizkizuet. Igual 88 borobildu genuen. Ja, bai. Eta baina agerraldiak gehiago izan dira, ez? Batzuetan gaiak luzatu egin zaizkit. Eta gaur errepaso txiki bat egingo dugu aurtengo gaien inguruan, eta kontatzeko goratu zaizkidan gaiak ere bai aipatu nahi dizkizuet, baian inspiratu ezakelako, inkluso zuentzat ere urrengo urtera begira, gauza ezberdinak entzuteko. Leheno, iruditu zait entzutea gaur azterketa egongo, ezta, latetek izer. Ikasturte amaiera. Ez ikasturte amaieran orain ekainan, ja ez dago azterketarik, eta azterketak dituenak orain da ez dituelako gainditu maiatzekoak, ekaina hasierakoak, orduan orain ja azterketarik ez. Zorrotzak zarete irakasleak, Dio! Zer zorrostasun dago hori hola da, kalendarioa da. Esateko modua ere. Baina egia da orain ja azterketarik ez. Oaina denboa pasa eskolan, lan batzuk entregatu, eta ez dezuna gainditzen saiatu. Hainbat gai ezberdin handia aurten, baina egia da emakume ilustre pila bat aurkeztu dizkizu dela aurten, adibidez Carol Kay, gogoratzen zareten nortzen Carol Kay? Epa! Gutxi gora bera? Ia da gian inogok batzuk ez dituela ezagutuko, ze denboraldi bat ez etzinan hemendik ibili, orduan nahian ez dizuteko intzitu batzuek, baina... Basista. Hori da, bai. Industria musikalaren basista ofiziala, praktikamente, 60 eta 70ko hamarkadatan zehar, hasieran bipopeko gitarrista zena, gauetik egunera estudio baten sartu zen, eta estudioko musikari bilakatu zen, Sony Music eta hauetzat guztientzat, eta bere gain daude 10.000 sesio inguru. Historian gehien grabatu duen musikarietako bat da. Baita ere, popeko tiben inguruan jardun genuen, eurrentzan sailkaketa bat, popeko abeslari ezberdinak eta nola dibak oraindik eztabaida dago jaio egiten diren edo egiten diren, eta Goiuri nahi nizun kontatu aurreko ostiralean, honintzan proiektu txiki baten parte hartu nun, proiektua ez da txikia, baina nire parte hartzea txikia zen, eta hurbildu zitzaidan neska bat, argi eta garbi diba jaio dena. Orain, talentua dauka diba abeslaria izateko, agian ez hainbeste, baina diba jaio zalantzari gabe, hurbildu zitzaiten moduagatik, hitz egin zidan moduagatik. Osea, diba jaiotakoa da. Gara izaiten di, xuxurlatzen zaudela eta inogaldia zuen, igo volumena kaskoena ez dut entzuten, Goiuri. Guk ere ez. Vale. Baina gero nik hitz egiten duenean gehiagi igual edo ondo? Ez, ondo. Bale. Kongestio pixkagat baita ere, orduan ondo bat urkit. Hortxe ondo, gehiagi? Ondo. Ez, ondo da, bestela apartatuko dut. Barkatu. Ez, barkatu ez. Goiuri, ze zaila zuxilik, Alicia sufritzen pilo bat. Olastu nahi dut. Bai, eskerratxaia batera hotz gabe etortzea. Irrintzi txapelketa bat egingo dugu, Goiuri. En fin, jarri. Aizue, Maialen, aipatu, ez Goiuri izan. Diba guztiai gertatzen zaiela. Zuri bezala, hau txiga geratzen dilera inoiz, bai. Baita, gainera gero, soluzioa materako orduan, batzutan gauzak okertu egiten dira. Badago... Rosa Lopezi gertatu zitzaion. Bueno, hori ja soluzio potologoa izan zen. Rosa Lopez, Europe's Living a Celebration. Ze pasatu zitzaion, Rosa Lopezi? Nik ez dakit ze pasatu zitzaion. Hau zapegaretu zen? Operatu zuten hotxko ordetatik, ez? Pintxatzen zioten. Kortisona edo. Eta pintxatu zioten, zerbait. Pintxatu baretzena. Amigo, enekin hori. Eta arazoak sortu zizkion. Vale. Azaroak esan nahi nun. Azaroak sortu zizkion. Nahi nun gaizki esan da ondo esan dit. Esaten nun, abeslarien artean dibismorako joera bat beti egon dela. Gero talentoa behar da, baina aparte berez zola dibismo pixkat. Bai, abeslariekin izaten da
ez dakit, kasu gehienak abeslariengan ikusten dira. Baina kasu honetan bai izan zen oso nabarmena, nik abesti bat jonun da, nola urbildu zitzaiten, ez dakit zer, nola zijoan bere soineko txuriarekin, takoiekin, eskuak gerrian, klonk, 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 estenatoki erditik pasatzen, bere txanda etzanian. Osa, altzun ensaioan, altzun estenatokia inguratu, ez, erditik, besteak gauzak egiten nahi ziren bitartean, arnuk esan nun, neska hau diba jaio da, baina oraindik ez zaio talentua guztiz etorri, edo nera bezaroa zaila da, hautsarentzat, edo auskalo, baina bai, atentzio handia deitu ziten, da goiuritaz gogoratu nintzen berehala. Baina, bueno, jarraitzen dut, ez da diba bat, baina baronesa bat da, jazzaren baronesan inguruan jardun izan izietan, Panonika Rothschild, eta bere bizitza komplexua hasieratik bukaeraraino, baina nola berari esker da, bere berastasunari esker, jazzeko musikari pila bat atera ziren aurrera, horien artean Thelonious Monk berari esker izan ez balitz, ian ez genitun Theloniousen diskak eukiko, eta beste hainbat musikarienak ez da ere. Betty Davis ere bai, funk zikinaren erreina, hasieran entzun dugun Nasty Gal, berea dela, nahi nola baita Betty Davis jarri, eta emakume iraultzaile, eta aldi berean gutxietxea, ez zutelako afroamerikarrentzat zikinegia zen, feministentzat iraultzailegia, eta oreka eskas hortan, azkenean psikiatriko batean bukatu zituen bere egunak Japoniatik itzuli ondoren. Baina horrek ez duzen nahi bere musikazen ikentzun behar, noski, animatzen zaituztet entzutera, batez ere pixkat nasti zaudeten egun horietarako. Boulanger aizpak, orain dela pare bat astea ipatu genituenak, bi aizpa bataren bizitza oso luzea, beste oso laburra, baina 20. mendeko musikarentzat benetan garrantzizkoak izan zirenak, batez ere Nadia Boulanger, bere justet mukiai esker pixkat frantzesa hobeto hau euskatu dezakedala. Bukiak, ez da? Bukiak ez, bukiak. Boulanger. Boulanger. Hori, berari esker hainbat kompositoreren irakasle izan zelako, eta bere jakintzari esker garatu zirelako hainbat genero, edo hainbat korronte artistiko musikan, 20. mendean zer. Zaurreko astan, Toshiko Akiyoshi orkestu nahi zuela. Eta Toshiko pixkate ardatz hartuta, Japonetik bueltaska bat ingenun baita. Esan dakoa, Toshiko japoniarra dela, naiz eta estatu batuetan egin zen musikari handia, City Poparen inguruan ere jardun nizuen, eta nahiko programa guaia izan zen ikuste, nik bintzat horrela gogoratzen dut, kariñoekin gogoratzen dut, eta City Popa zergatik, azken urteetan izan duen gorakada dela, eta bai bideojokotan entzuten den musika, bai TikToken entzun dezakezun musika bideotan azaltzen diatzen musika horiek, japoniarrak dira, eta baita ere Kasiopean inguruan hitz egin nizuen, City Poparen ondoren, eta atzo iritsi zitzaidan vinilo bat Kasiopearena. Bai, gogoa akatea estrenatzeko. Bai, ez zuzeneko bat, GIF deitzen dana, eta ez dakik izton gogoa akaten zuteko. Bai. Eta gomendatzen dizkizuet, orain ez zaitetorriko Japan Fusion, ez dakitzer, Instagramen dago kontu bat, igotzen dituena pila bat bideo zuzenekoak eta pila bat artista japoniarrak pixkat galdu direnak memoria kolektiboan, eta oso musika goia da, asik gomendatzen dizuet Japan Fusion topatzea Instagramen, hor daude altxor pila bat. Instagramen o Spotifyen? Instagramen. Bideo formatuan. Bideo formatuan, bai, eta gero jartzen dizu referentzia artistarena, CD-arena, edo ze zuzeneko den, eta bar. Ze YouTubeen topatu daitezke baitare zuzeneko pila bat, ezakit, dana grabatu zuten Japonian, ezakit, zen montre pasatu den, baina bai, ezakit, merezidu, nire iritziz merezidu, oso genero atsegina eta udarako oso aproposa, hortan inspiratzen zian asko baitare. Japonia utziko dugu, baina munduko beste txoko batzutara ere joan ginen, demoraldi hasieran Judu Nisbi diska aurkeztu nizuen, Libanokoa, entzun dezagun balaguala pixka bat.
حبك بلا ولا شي ولا في بهالحب مصاري ولا ممكن في ليرات ولا ممكن في أراضي ولا في مجوهرات تعي نقعد بالفيل مش لحدا هالفيل حبيني وفكري شوي Jo, ahaztu ite zaitzelako balada politan. Bala walaxi. Ahaztu ite zait. Osea, entzuten duten bakoitzen da, como, ai, ze polita. Bete, ahaztu ite zait, gero hilabetetan ez dut entzuten, baina entzuten dutenean de, jo, zaitik ez dut gehiotan entzuten. Igual da, ez dutelako ulertzen, onartu behar dut. Bestea zaila egite zait, ikasi ezaket fonetikoki letra, hori ere egiten da, baina entzuten duten guztitan gogorarazten zelako diska ederraren judu nisbi. Nikolaika Pustinetaz ere hitz egin nizuen, guztiz desberdina, gizon honen rolloa, errusiarra, ukrainiarra, orain ez nago oso ziur, uste Ukrainian jaiotakoa dela. Nikolaika Pustin izan da pianista bat, klasiko eta jazza fusionatu zituena, idatzizko jazz piezak sortuz, nola baita esplikatzeko bere estudioekin, kontzertuekin eta big banderako piezekin. Ukrainian jaio eta Moskun hil. Hori da, eske zalantza neukan... Ze zentuten? Bai, hori da, batez ere jaioko zelako urs garaian. Orduan, guztia sovietar batasuna zen, orduan, baina Moskun ikasitakoa dela hori ziur nago. Eta, eta Katriel eta Paco Moroso ere ekarri nizuen, zakit gogoratzen zaten. Entzun dezute, atea duten, berria, ja izango ditu pare bat hilabete. Entzun dezute berria? Hashtag tetas eta gauza bedanak. Ostras, oso guai, Oso guai. Neri asko gustatu zait behintzat, hor uste izuet, naiz eta tituluak beti diren pixka bat, ez dakit nola, ez dakit ze erabili. Ala moduzkoak. Ala moduzkoak, gero badukate mezu bat nahiko kurioso. Marketu, hemen sabeletik mundura, nahi alkortak idatzi du, goiuri oso ASMR da horrela. Bai, Erabat. Atzazkalak falta zaizkio lan, klik, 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 klik. Bai, egingo duzuelo nirekin. Eta gero lapurtuko izuet etxean daukazuen gauza oro. Hautsa ere bai. Zarete konturatuko. Indiokerrek esan du, goiuri momentu honetan da, mimo bat irratira eramatea bezala. Oso ongiten dezu goiuri, ja. Jokoikaua. Talentua. Cuando ella baila, se le ve debajo esa mini falda. Quiero ver, que rebote. Bombay, y romper. Bombay, te voy a hacer llorar. Cuando quiera yo me paso más. Te doy duro con el toque suave. Siempre vuelvo al mismo lugar. El chanteo que mejor me sale. Muchos gastan una bala, pero Dios me eligió a mí. Vamos a hacernos cosas locas, 1000 maneras antes de morir. Baby, allá abajo hace calor. Yo traje el ventilador para darte la buena noche, más linda. Y esto es algo superior. Hasta que se esconde el sol, nos usamos de bloqueador. Cuando ella baila, se le ve debajo esa mini falda. Quiero ver, que rebote. Nara digaldezu oso. Eski oso guztuan egon behi eta... Oso horik utzi. En fin, guazen terzio aldatzera guztiz, ze aurten bereziki teorikoa izan da, nire partetik urtea, ez dakit hortik eman dit, eta listo. Itzegin nizuen klabe bien temperado, das Holtemperiert Klavier, dala Bachen liburu santu bat, preduludioz eta fugaz josita dagoena, eta tonalitatea den bezala pixka bat egokitu zuena, edo gonkortu zuena, eta demostratzen duena, pues hori, tonalitate aldaketak eta gauza bedanak. Sin mas, pianista baldin batzea edo musika ikasi baldin batzu, badakizu zer dan, bai edo bai, zeda pixkat gure biblia.
Orduan bueno. Orduan hoxe, koralak ere bai, baina bueno. Baita ere musika garaikidean inguruan hitz egin nizuen, edo ulertzen saiatu ginean behintzat, ze Hori da da. erresa Ezberdina da. musika garaikidea ulertzea, zenbat vanguardia dauden, nondik datorren, eta berta, batez ere zergaitik ez egun gustatzen orokorrean, da normala ez gustatzea ez, bada antiestetikoa, osea, polita zertzan, edo edertasuna eta itxusiaren arteko ez dakit, arau horiek puskatu nahi dituzte, eta batez ere espresiboagoak izan, eta edertasuna soilik ez diazen elementuak entzunarazi. Orduan zerbait itxusia dena ere entzun dezakezu, zerbait gogorra dena entzun dezakezu, eta ez soilik ederra dena, adibidez. Eta hortz zait burura, pues, Lago de los Cisnes bat, ez, dela ederra hasieratik bukarara, garaikideek, 20. mendeko garaikideek horrekin puskatu nahi dute. Hortan hori zan asuntua, baina bueno, bazukan bere mamia. Baita ere Kim Kardashianen etxeai buruz ibili ginen hitz egiten, eta nola badaukan zerikusia greige kolorearekin eta musika komertzialarekin, hor pixkat desente teorizatu nun. Ez dakit ulertu zen azkenian ere puntua, baina nik uste oraindik hor apunteetan badaukat gordeta. Eta bueno, izan daiteke, orain ez naiz gogoratzen oso ondo, nondik zijoan asuntoa, baina ere momentuan ni oso sinistuta neon, esaten nunen inguruan, konbentzituta neon, así que bueno. Harmonia zer dan, baita ere esplikatu nun, Goiurik esan zidala ulertu zuela, así que ni horrekin konforme. Kristona da hori. Emakume, Josus. Esatezu ulertzeko gai izango ez bazina bezala. Musika. Bai, edo nork ulertu ezake. Bai, kontatu naiz. Bera, xuxurlatzen. Bai, denok. Ja, eski kontagiatu itea. Era bat, garro. Bueno, anakronismo musikalen inguruan ere jarko nun, da irudumena, eta baita ere Inigoren eskakizuna ikasoinez, tonalitaten da modalitateen arteko. Baina nenek beti erabiltzen du, Inigoren eskakizuna, nolabait, iruditzen zitzaiolako hori bere kabuz egitea gehiegi zela, torron nik eskatuta, ja. Bai, eske, ostras, etzan lan simplea, nik esplikatu dezaket 10 minututan musika dakien bati, baina musika ez dakien bati esplikatzea beti da zailagoa, orduan, bueno, horraitik esaten nun, ez besterik, ez beste zergatik. Eta, bueno, gero badaude, sailkatu ez ditudan beste gai batzuk. Entzun dezagun Total Excitation. Zure sua zurtutzen naiz, dantzan ari zeiranean, gora pilo ilunetan. Quincy Jones eta zer hitz egin nizuen, que por cierto iritsi zetela The Dude viniloa, bestearekin batera, Kasiopearenarekin batera, Krunerren inguruan ere hitz egin genuen, goxo ginala hori entzuten, Fagotan inguruan. Baitaren. Saturday Night in San Francisco ere diska mundialak, Aldi Meola, John McLaughlin eta Paco de Luciaren diska horiek daudela, Saturday Night ez, Friday Night in San Francisco eta Saturday Night in San Francisco, horrentxe konturatu naiz gaizki apuntatu dut. Eta baitaren entzuten ari geran Zaldiboboren eusko fusioa. Benetan, Basa Jaun diska oso ondo dago, berreskuratu, entzun. Ez da inarresa eskuratzea igual CD-a edo viniloa, baina Spotifyen dago, topatu dezakezuten nahiko errex aldortetik, entzun zebenetan, gauza asko entzun daitezke eta referentzia pila badaude disko hortan merezi dutenak entzutea. Eta bueno, kontatzeko geratu zaizkidan gai batzuk. Agian hau ezagutzen ez dut, eta hau Inigo hori galdetuko diot konkretuki, Tinariuen talde ezagutzen aldezu? Egia esan orentsi guztien egintzen gidoian, sonatu nahi dit, ikusten dut Argelian sortutako talde badela, usten noizbait nire bizitzan gurutzatu dela, norbaitek hitz egin didala edo aipatu dentzunarazi, baina ez dut gehiagik kokatzen oraintxe. Baina ez zaitola erabate ez ezaguna ere egiten. Begira, bando da jekita. Tinariuen taldea oso kuriosoa da, zuk esan bezala Argelian sortutakoa da, Tuareg talde bat, eta euren tradizio musikala hartzen dute bluesarekin eta rockarekin nolabait naztuz, orduan folk disko bat dela esan dezakegu, world music sailkapen erraldoi hori, eta oso kuriosoa da nola lortzen duten
errepikapenaren bitartez trantze moduko bat sortzea. Asko gustatu zait taldea eta gomendatzen dizuet entzutea. Badira, pixket igual tuareg musika gehien sofistikatu dutenak edo, ez? Gramia ere badaukate 2011koa ez baldin banabil oker. Gomendagarria, 80ko hamarkadan sortutako taldea da, badauka ja ibilbide luzea, orduan ez da, derrepente sortutako zerbait. Taldekide pila bat izan dituen taldea da, baita ere, orduan, asko evoluzionatu du. Baina hori, behaien nortasun etnikoa, nortasun kulturala pila bat mantentzen dutena da. Eta ezakit, gomendatzen dizuet Tinariwen taldea. Bai, hola zerbait ezberdina entzuteko, blues formatuan, oso gomendagarria. Don Blackmanen diskare ekarri nahi nizuen, funk talde ezberdinetan egon den teklista delako, eta talde horiek guztiak entzun daitezkelako bere diska hontan. Orain entzuten egana Heart's Desire. Big Bandei buruzko zerbait ekarri nahi zuen, nekarri nahi nizuen, Krunerren inguruan hitz egin genuenez, Krunerren joera gero bilakatu zelako Big Bandetan abestea, Frank Sinatrarekin gertatu zen bezala, baina azkenean prestatu nun, hasi nintzen prestatzen, gidoitxoa, baina azkenean erabaki nun beste zerbait egitea, orain ez da gogoratzen zer, baina hor geratu zitzaidan pendiente bezala. Baitare Kind of Blueren diskaren garrantzia, baino, esantzidalako egunen baten horrela botazuna bola pluma, eta azkenean ez nuen egin, Weather Report, Return to Forever, eta Javisnu orkestra taldeen inguruko zerbait ere ekarri nahi nizuen, segia da hori, 3 urte noa atzeratzen, gai hori. Lehenengo urtetik daukat pendiente hori egitea, azkenean ez dut egin, beste zenbait gai iritu ez eskitaian interesgarriagoak. Musika hinduaren inguruan ere jardutea nahi nun, ez ditenbora eman, jakimina dudalako, besterik gabe, ez dago gehiago justifikatu behar. Rachmaninoven melodia buka ezinak, baitare euskal musika latinoa, ze hor tendentzia badago, azken urteetan, eta analizatu beharrekoa dela, iruditzen zait. Basque Latin Jazz, tiktara, goxuan salsa, hor badaude talde batzuk, aideala salsa tantzeko gauzak egiten, arztertzeko moduko tendentzia bat. Egia esan, darregetoia euskera zentzun daiteke, hor, zeuze hor badago, baina ez dit denbora eman. Carole King, uste ez dela justifikatu behar, zergatik Carole King. Carole King delako. Eta hola azkenik, Zildjian Plateren historia, Zildjian edo, zekin nola euskatzen da nola. Euskal Herrian pixat zaldian. Beti nahiko arraro auskatu izan da. Zildjian Plateren historioa, antza mendeak atzera doan historia dute, bateria joleek erabiltzen dituzten plater hauek, familia batekoak dira, eta uste Turkiatik datorrela asuntoa, eta ez dakit, oso interesgarria iruditu zitzaidan, bede momentuan ikusi nunean, eta ez da kontatu zidatenean, eta azkenean hortxe geratu da, ez ere zen, baina bueno. Ziljan esatea zaila baldin bada, plater garestiak esen eta berdin ulertzen da. Bueno, bai, hori da, bai. Gutxi gora bera gehiengoak erabiltzen dituen esango da, ez? Osa, esango nuke... Eros ahalmena duenak, bai. Bueno, bai, hori da, bai. Baina, kalitate oso honezkoa. Ziliaren munduan badago, ez? Eskuz eginikoaren mitori, baina gero gama bajuenetan, produkzio kateare badagoela, edo dendenak eskuz egiten dituzte. Ez, uste dut badagoela produkzio kate hori, bai. Doinarrezko presioan, eta gero ja, azten zara 500, 800 eta 1.000 euro ordaintzen plater batengatik, norbaitek kolpatu dena mailu batekin eskuz. Hori da. Marka da, mailuarekin eman eta... Ez dut inoiz jakin, gainera bateriek daukate hor merkatu beltz bat, eurentzat bakarrik, bigarren eskuko gauzak eta saltzeko, eta platerak beti daude aurrera tatzera, kaxak ere bai, bomboak, ez dakiz zer, eta hori, Zildjian platerena, badoaz, mendeak atzera. Askotan, instrumentu garestitaz hitz egiten dugu, eta badira instrumentuak bateriak baino askoz garestiagoak direnak, baina instrumentu hon batek normalean bizitza osorako, edo urte askotarako bidea egingo dizu, mantenu txugun batekin, baterista batek hausten dituen platerekin, eta aldatzen dituen partxekin, eta bost bateria balin baditu, ze horrer badaude gero ja frikismoak, badut bat, bestea low-fi sonidorako, bestea, bai, hor dirutzak daude. Behin, egun batean, kontzertu berean, 2 plater hautsi zizizkidan. Egun berean. Joder, bai dela sorte txarra. Azintzen nun. Negarra.
Charlesak kendu, bi plater jarri eta Charles gabe. Jotzeko moduan, baina ja kontzertuaren amaieran ikusten zen, raja handi bat zeukaten eta ez zeukala. Gaina jaten dira pixkatola, zein nola deitu, desarizkatzen bezala, ez? Pixkate... Konponbidea badaukate, baina... Bueno, hasieran harrapatzen baldiezu zartadura hori edo, badaukate konponbidea, baina... Nire zena konponbidea, soldadura puntu bat ematea? Ez, askotan egiten dutena da, zulo egiten zaio. Hori da. Apurtzen hasten den gune horren bueltan, zulo bat egiten zaio. Ikusi izan ditutu. Galtzen du, hori da, galtzen du, sonoridade apur bat. Harmonikoren bat nabarituko da. Zaten duzu, bueno. Ja, grieta ez da dine handitu ez. Ja, joder. Hortako erramintak bai auki bertituzu, eta norbait ezagutzen. Ja, zulori norbait egin barko dizu. Baina badaude, gitarretan lutierrak dauden bezala, bateriak. Ez dugu propagandarik egingo, baina etxan urkizu bera tolosarra. Egingo dugu, etxan urkizu biltzen da horrelakoetan be. Bai, de hecho, esan behar uste, oinela ez asko bere plater bat konpondu duela. Uste, ez nago oso zigur bera konfirmatu beharko. Inguruko baterista askoren bateria konpondu eta txukundu eta puntuan jartzen ditu. Bai, en fin, eta bueno, esker honekoa naizenez gero, bigarren kafeako taldeari eskerrak eman nahi dizkiot. 3 urtetan zehar berebiziko txapa sartzeko aukera emateagatik, eta musikarekiko dudan pasioa partekaltzeko espazioa eman didazuelako. Eta hortaz gain, niretzat ez ezagunak ziren gaitasunak azaleratzea lortu dituzuelako. Eskerrak eman dizkiot Goiuriri frikia izaten usteagatik. Juleni adi entzuteagatik, edo hori uste dut bintzat. Nola, zarantzari gabe, mesedez, Maialen. Eta hori 2022ko ekainean idazteagatik nire TFE kopian istetaz hitz egiteko proposamenarekin. Eta gaiekin askatasun osoa emateagatik. Oso ondo pasatu dut hemen zuekin, asko ikasiat, asik eskerrik asko. Eta hasi nintzenarekin jongo naiz, zikloa ondo isteko. Dela, never gonna give you up. Eskerrak guk eman barrizkizugu, Maialen, lortu duzulako besteak bestai, bigarren kafearen erudizioaz Twitterren hitz egitea. Eta hori landargarrok egin zuen, eta gero behinik onde galdetu zidan, baina, zein da tipo hori, eske, lenguan entzuten zaituzte, baina justu lenguan flipatu nun, eta, bueno, guk ere asko ikasi dugu. Espero dut. Ahotsa ez du galdu azterketa bezpereko estresetan. Igual Goiuri guztizuen gaur azterketa genuela eta horregatik galdu da ahotsa. Goiuri izamos. Bueno, no sabe. Horgoaz. Aizar pixkanaka. Eske, oso grazia izango zen, de repente berreskuratze eta beste ahots bat eukitzea. Epa! Kaixo, egunon, ez dakiz horrelako zerbait. Ez hori. Eta... Tira, eskerrik asko zure profesionaltasunagatik, gidoiak beti egon dira txukun eta garaiz, audioak ere bai, eta egin dugu musikaren inguruan, ohiko espazioetatik kanpoko tarte bat, txuri beltzeko tekletan, horren arrastoan geratuko dira Spotifyeko playlist bat abesti zoragarriekin eguneratu beharko duzuna. Eta, bueno, omen utzi dizkigu enkargutxo batzuk, trukizunerako, ea nola heltzen diogun honi guztiei. Munduko playlist arraroena dela, argi eta garbi ez dago kriterio hori. Eklektizismoa pixkat de mugaz gaindiko, mugaz kanpokoa da. Eta horren urterako, baditugu hemen eginkizun batzuk, ea nola hitz egingo dugun guk, Big Band Day buruz, Kind of Blue diskari buruz, edo, ez dakit... Rachmaninoffen melodian inguruan. Esan marron, igual Big Bandak eta Kind of Bluetaz errexago izango da, Rachmaninoffen melodiez baino. Egun egingo dugu zerbait, saiatuko gara. Ziur. Maialen, eskerrik asko. Ez horregatik. Eta guri agur esateko ordua iritsi zaigu, gaurkoa osatuta, biharkoa prestatzen hasiko gara Practice Russianen Never Gonna Give You Up kantu honekin. Julen Goikoetxe Arbegozo, oker espaniz datorren astera artean aino. Ondo bili? Goiure Zizarandia, berreskuratu hotxuri eta bihar arte. Agur. Eta entzuleok zuek plazar baduzu, bihar goizeko 10:05 gu hementsi izango gara. Maskak taldeko lagunak izango ditugu, gurera etorrita, Pablo Zurutuzarekin ariko gara, Josune Belezen Mendizabalerekin ere bai, eta Goiurik ahotsa izango duen edo ez jakiteko, biharko saioa entzun barko duzu. Izan ondo, agur! Never give you
Keep calm and bigarren kafea.